Nik uste dut pandemia honegaz gertatu dana da, pandemia baterako prestauta ez geunkazala gure zerbitzuak ikusi dugula, baina ez guk, ez da munduko inork, batez be, pandemiak edo eta pandemia espada, baina olako gaizotasunak eta olako virusak jasatzen ohituak ez gongo zan gizarteak, eta hori gizarte aurreratuenetan gertatu da. Gu baino aberatzagoak ere badiran gizarteetan. Kuriosoa da, baina ohituago dago sanak noizbenka virus batek jota edota beste gaixotasun batzuk jota horreri aurre egiten ohituago egon diranak eukida bezeuren zerbitzuak, naiz eta hobeak ez izan, baina bai olako krisialde bateri aurre egiteko beste gaitasun baterak utzi dabe. Baina lan da guzti, nik uste dut, honen ostean gure zerbitzu publikoak ez dira lan maila honekoak esatea, ez dala justua. Uste dut benetan gauzak hobetzeko aukera beti daukagula, zelan ez dugu ukiko ba, horretan ari gara egunero lanean, baina zerbitzu publiko onak daukaguz, kalitatezkoak, eta uste dut hori erakutsi dugula, eta erakutsi dabe batez be langileak eta zerbitzu hori emoten dabenak, bai osasunean, eta baita zerbitzu publiko, beste zerbitzu publiko batzutan.